Hasieran doka zabaldu zenean ilusioa izugarrizkoa izan zen, Donostiko jendearen artean, batez ere, baina bai ingurukoetakoa ere. Eta nik uste dut pasa zela, benetan eskaintzen zena, ez zela jendeak espero zuena, ez? Nik uste dut ere, gaina garai haietan konparazioz, jendeak espero zuen Bilboko antzoki bat, kafe antzoki bat, eta ez zen hori. Orduan, pixkanaka jendea joan da aldentzen edo proiektuaren gandik, bihurtu da pixkat barrandaleku bat, eta ez da hori. Doka Donostiako kafe antzokia da, eta kafe antzoki da nenean, kulturaren aldea postere egin badu. Hasieratik argien neukan, kafe antzokiari atera bertzaiola bestelako potentzial bat edo atera bertzaiola, ez? Beste indar bat. Kafe antzoki bezala agian ez zitzaiola zuen potentziala edo ateratzen, bai programazioa bera zaintzen zala, baina ez zula betetzen igual kultureragileekiko funtzio hori. Ezkenean ere, 3 zatitan edo banatu genuen, 4 zatitan, banatu genuen gure hitzalditxoa edo, gure txapa txikia. Lehenengoa zen filosofia aldaketa hori, oraintxe hitz gutxitan edo esan detena. Eta gero bestalde zeuden, 2 ardatz horiek esplikatzea, zidala programazioa eta eragile kulturalen indar hartzea edo. Eta bestalde ere irudi aldaketa, ez? Imagin aldaketa edo ez dakit nola esan. Azkenean lotuta dagola beste biekin. Orduan, hori hartuta, irudi aldaketa zer egin dugu dokan. Dokan egin duguna da, aprobetxatu ditun baloreak edo, filosofikoki guk transmititu nahi ditunak, gehi lokalak bera dauzkanak, lokala bera mundu guztiak edo, ez dut esan mundu guztiak, baina ia mundu guztiak ikusten zuen garaje baten antzera, ez? Eta askotan, aurreko urteetan saiatu izan da garaje izaberi tapatzea, kamuflatzea, eta guk esan genuen zerratik, kamuflatuko dugu dana, ez? Azkenean, garaje bada, garaje bada, jazta, hori potentziatu behar da. Nola? Gure filosofiakin bat zetorren gauza batekin. Orain arte, produktu amaitua edo eskaintzen zandokan, zala programazioa, kontzertuak edo antzerkiak, bertsolaritza, baina beti izan produktu bat ematea. Produktu hori guk saldo egiten dugu, azken finean. Hori da, azkenean hau, leku pribatua da, eta existitu izateko ekonomikoki biablea izan bada, bideragarria. Eta hortan, bai, programazioa da, gure produktu amaitua, ez? Kontzertua eskaini, dokumentala, bertsolaritza edo antzerkia, ez? Izan nahi dezkenak. Baina, eragile kulturalekin lanketa egingo dugula, hor bazegon sormen proiektu bat, ez? Sorkuntza, formazioa, eta horretarako garajearen imagina egokia iruditzen zitzaigun. Azkenean, faktoria batean, sorkuntzatik hasi eta produktu amaitura arteko prozesu hori ematen da. Bai gure asmoa dela egitea musikaren aldeko apustu potentea. Horretarako, bildu gara elkarte ezberdinekin. Guk, egin dugu lanketa bat zuzenean eragile kulturalekin. Orain, nik uste behin ja proiektu aurkeztuta, nahiko genukena da jaso ere, ez? Eragile kulturala gerturatzea, esatea, hau entzun dut eta edo ikusi dut eta interesgarria iruditzen zait hau egitea, ez? Hemen tabernariak profesionala dira eta trabak ondo ateratzen dituzte, baina ez dute zertan musikaz jakin behar. Balin badakite hobeto, baina ez dute zertan. Orduan, intrusismorik egin gabe, DJ utziko dugu musika jartzen, eta ostira eta larun batero DJak egongo dira, eta gaina txoko bat eraiki zaie, kriston lehioa handiarekin, eta hortikan, uste dugu merezi duen lekua daukala DJ-ak, eta bakoitzak izango du bere estiloa, bere musika, eta hori proiektatuko da, musika zaindu behar da. Musikatetik anitzak izango bera, seguro. Antzerkia programatuko da, bertsolaritza programatuko da. Programazioan ez daukagu horrelako mugarik jarri da. Programazioa anitza izango da, uste dugulako Donostia bera ere oso anitza dela. Eta gainera, hori proiektatu nahi bali badugu Donostia aldera, anitzasun hori bermatu behar dugu, ez? Kafe antzokiak bermatu behar du, zentzu batean, eskaintza kultural hori, ez? Horregatik, egingo dira 1000 gauza. Badaude hor, hainbat
puntu hainbat gauza ezberdintzen dianak, ez? Adibidez, badago lanketa musikala esan duten bezala, badago beste badala adintarten lanketa hori, ez? Aurretatik hasita eta helduen ganainokoa, ez? Egongo dira formazio kurtsoak era batera zuzenduta aurrentzat, aurre edo gaztentzat, eta beste era batera profesionalentzat edo jende helduagoarentzat. Bueno, ez du lazerran heldua izan behar, baina bai, pixka bideratuta jende horrengana. Badaude beste eragile kulturalekin lanketa horretan ere, badaude beste proiektu batzuk. Ez ditugu bateak etxi nahi, gaina nahi duguna da jendeak ekartzea, baina jakin behar da ere, adibidez ez dugu utziko, behintzat bermatu nahi dugu jendea ez lukratzea, ez? Guk jartzen ditugu kondizio on batzuk eta nahi duguna da benetan kulturaren alde egitea, hori da Galvana. Ez izatea interes propioen zean, esaten zuela, ze ondo ez, dokak eskaintzen digu lekua eta ni gaina forratu egingo naiz. Ez da hori. Gu nahi duguna da benetan bermatu, hori da Galvana, ez da besterik. Nahi duguna da bermatu benetan kulturaren alde egingo dala. Horregatik eskaintzen dugu lekua, kulturaren alde egiteko, ez norbanakoaren alde egiteko, ez. Dena den, lotxari gabe jendea etortzeko eta ez ezkoa beti dago, ez. Orduan, formula magikorik ez dago. Bakoitzak ezagutu behar du bere entornoa, eta ezagutu behar du bere eremua zein den, eta horren arabera funtzionatu behar du. Ez da berdina Bilbo eta Donosti, ez da berdina Elgeta eta Durango, ez dakit. Kolaborazio elkarlana, por supuesto, baina gero bakoitzak bere eremua zein den jakin behar du, eta horren inguruan lanketa hori egin, ez da. Animatu kulturaren alde egiteko, berdin zaigu kandan Donostia kulturak antolatzen dituen gauzetan, beste areto batzuk antolatzen dituzten gauzetan, baina gizarteak edo animatu kultura zaintzen, azkenean dena jungo gara, robotak izatera, ez? Azkenean kultura pixka bat bereizten gaituena eta desberdin egiten gaituena, eta jakin hemen hori zainduko dela. Nik ez dut egingo publizitate etorri dotara, ez dut inoren gainatu nahi. Aukera izango dute gure gogorrian ikusteko zer dagoen, eta bakoitzak erabakiko du nahi dut, baina bai importante iruditzen zaitela jendea zaintzea kultura eta kulturak jendea, ez? Pixkat elikatzea bata bestearekin.